abesti baten lehen gaitxik edo demo batetik eta abesti hori bera borobildu edo master batera arteko prozesuaz gabitz berbetan bestiak beste, dan bakastonetan. Grabazio estudio batekin batera musika akademia bat daukien leku asko ez daz debagoienien eta horregatik egokixa iruditu jaku arrasateko amarratzera bizitatxo bat itxia. Peio Eriz eta Mikel Arrieran arrasatearragaz martxan jarri berridan proiektu honen atzian. Ziur, badaukiela zer esan. Kaixo Peio, kaixo Mikel. Bueno, Amarratz Estudio eta Akademian gaz, badakit honek, atzera begiratu bat inbiko ginukela, ez da ona heltzeko, apur bat, Amarratzen proiektua zelan sortzen da, zelan elkartzen sari ezeuek, alako proiektu bat emurgiltzeko? Bueno, bisok, gure hartin ez ginen asko ezauketan, egize esan. Bisok beti bilizan gara bisok musika munduen murgildute, bakoitza bere historizekin eta bere erroiuen, baina musika lotute beti egon izan gara bisok. Eta ezautzen ez gitzen arren, lagun baten bitxartez, ezautu gitzen, kontaktuen jartzen hasi gitzen, eta ikusi duen, bakoitzak, bisok lukela gutxi gora bera asmue, zehose montetako akademisa bat, estudio bat, argi dukela bisok, gure geuela musika mundura dedikau zela baitxera, ez? Ni lehen beste lan klase bat duken, Mikel Leo beste lan klase bat duken. Bisok erabaki duen lan hori iztie eta dana onta postetie. Eta, hori, gutxinaka zauketan hasi gitzen, bakoitza bere ideia gotaten, lokala behira hasi ginen, eta holako bat piztina gota gitzen, eta erabaki geuen, hori, akademisa eta estudio. Esatu gutzen azkenien bi musika apasionatu gara, uste jaku musiki jotie eta musiki sortzie. Eta bera behia basabien klase batzuk emuten, beraldetik, ni behar sinitzen etxien be klase batzuk emuten, lanak itxi gau benien, eta ordu betxe, gertu zan hori, esatu gitzela, hasi gitzen berbetan apur oso itxia ondo gongo zan, bestia, hola inolako helburu barik, baina ondo gongo zan, da eta segatik ez egin. Eta, hola, bertigu eduki gauen, azkenean denpora asko gare bueltaka urtiek esango nagoen, ez? Lokala behiketan bestie... Hasi ditzen enti, urte eta piku eroin gauen, eta de hecho lokal desberdina tanto genitxuen, Zaldibar hostien adibidez egon gitzen oso tentaute hartzeko zer, baina, azkenean atzea gota gitzen, topo arte denpori pasau zan, bai. Jakin barek ze putzutan sartzen gitzen bez, ondo hongo zan zozo itxie, baina, zer da hori eta zelan hilike. Eta eduzari, Olako proiektu batean murgiltzeko ulertzen dut ilusinua eta gogua, eta zeuen arteko elkar bizitza eta lotura hori bai, baina gero ausardia puntu bada behar da, ezta? Lehela ipatu dut Mikel, bertigo puntu hori, zelan kudeatzen da bertigo hori, esaten duzunean, manek segurako inbertsio bat inbier da, piztinara bota zinetela, ausart jokatu duzuela, ezta? Ez da, kontatatzen zare, behin azitez azenien, zenbat papeleo, zenbat gauza enbidien, eta ez tala erreixa, konturatzen zara, hor zazenien, eta esatezu jo, basak egun erreixa zara izango, baina ez dakitzu askotan nora jo, zein jan urrenko pausua, eta hori, fangara, poliki, gauza superetan, baina eta konturatu garen, nun sartu garen. Behin sartuta gingu zenien. Baina, Mikelek esan da nuen, zuk esan duzun hori behin jokin, kompleju da, eta hasieran bertigo hori, nik oin be ez dut gainetik kendu. Ez da izan esan, eta badakitze urti pasabiko diela ikusi arte, errauz norutza bideratzen dan, eta zelan funtzionetan dagoen. Baina, argi geuken, eta zorionez aukeri auki izen dugu, hau montabal izeteko, eta entoketan dana da, lan etxi eta ordu esartzi eta ilusio dana proiektu nipintze. Gauzi da, hau ez dela oin bukatu, hau oin hasi da. Ez dara Amarratz edo zein herritzen abiatzen, ez da? Nik esango nuke hemen arrasate bakarrik ez, debagoien ian badauela musika saletasun hori ez, oso sartuta, oso barneratuta. Eta gaur egun ondion naiz eta beste leku batzuk egon musiki erakusteko eta holan, dana dauza tope esango nauke, eta
badau, demanda hori badau, eta jarritu aixela. Ederto, lehen gaixa hori da eta. Hori da. Ederto, guazen atzera, zuebe, ibilbide bat badaukotzu eta musikan, ez dakit zeuek estudixuetan eta, gaur estudio bateko arduradun izango zari aurreantzien, ja lastaraziko diezta, musika proiektuak hemen grabatzen, eta hori, posteko izango da. Atzera behiratuta, estudixuetan zeuek zelako esperientzia eduki dituzue, ulertzen dut, jakin badakizula, estudio bat zela funtzionatzen daben, evidentemente, baina esperientzia zeuek musikari moduen, zelako esperientzia eduki dituzue estudixuetan. Urtietan apur bat ibili gare, estudixo desberdinak ezautzen, zelan lan egiten da bien ikusi dugu, eta kotxetik ustot hartu gauela gauza positiboak, eta oin gura asmue da, guk ikasitzeko eta bizitzakue, beste batzuri laguntzen saiatu eta hori dana konpartirutia, ez? Eta ez dakit, gure asmo esan be bai, akademisia eta estudixo bitxia, batak bestiak elikatu aldauelako, eta jente gaztiai be bai, aukeria mutia estudixo bat zer dan ikusteko eta bizitzeko. Nik adibidez estudixo bat zapaldu nagoeneko nauken 19 urte dola. Baina gaur egun ja 7 urteko mutikoa dauko eta horrek ja badakizi zer lan estudixo bat. Igual denporiakin gure badago eta hori, bultzatuko zau, gona etorten da kantu bat grabetan, ikasle desberdinekin taldiak sortu, igual kantu gutxo bat grabo daron artean, eta holan Europe ikusteko estudixo baten lan itxia zer da. Eta hori da, guri guztoko jakuna. Ez dakit, 19 urtekin estudixo batea junbierrien, ja itzia zer dan, zer dan lan itxi eta. Baina, zein proiektu apur bat hori da, ez? Horik esperientzia gutxitxua igual, Mikale baino estudixotan eta, nire gonaz estudixoetan eta ikusi itxutain bat. Baina apur bat amarratzen helburu bai dala, ez? Proiektu montako benetik bai gaukela argi, gure gobela sortzia hibrido antzeko bat. Nun harrik esan daren moruen, batek bestia berrelikatzen dagoen, ez? Orduen, helburu bai dala apur bat, akademixara animetan den jentie, ikesten doien enien, ikesia zala, gona etorri alizetia, eurak abestitxoa gure izan nintzen badabe, abestitxoa grabetia, ikustia ze aukera da zen euren instrumentuak beste instrumentu batzukin nahazteko, ez? Eta zeinen proiektu desberdinak bultzatzea. Eta arrasatei bai, kulturalki, bultzatxo bat, edo auspo hori, emunari izetia. Gaur egun, teknologia aipatu dugu, eta justu bedan bakaz bideopodcastean irten izen da, zelan teknologiak demokratizatu dauen, musika sortzeko ordua, norberak etxien estudixo bat eukitzeko aukeria badaukola gaur egun, teknologiak ahalbidetuta, zer eskainiko leuke? Ezberdina, amarratzek etxean estudio badaukon musikari horrekiko. Alde bat da hori, materia prima, hasiera baten, etxien eukiz, seguramente ez tozkotzun gauzak eukiz izkela hemen, leku ebera, eta batez benik esango neuke, igual komentau ez dela, esperientzia, holako leku batera etorri alizetia, eta gaur egun gainera bizi garela irudi izan munduen, grababa alizetia irudi batzuk, edizio batzuk, zuritaldiekin joten, o lagume elkarrekin joten eta kantua grabetan, eta hori da, ez da bit. Gaur egun hori da bizi dugun mundu. Ederto, guazen, esango neuke ezinbesteko erreferente bat aipatzera, zeuendako referente bat izenzelako eta arrasateko musikari askondako, akademiak, leleko akademietako bat esango dugu, arrasaten, Jesus Etxebarriak iturri hotzkalien zaukena, Jesus Etxebarrian inguruan zer daukotzu esatzeko? Bixo pasau gare Jesusitik, ni lehen hau, zarragoana zelako. Bizitzaren legea. Baina ondo zauketan gau bixok, eta hemen gertu bizia gainera. Eta obran gingu zela talan, askotan pasetan zan, Isa, egunero hemen zan, ¿cómo va esto? Eta sartzen zan barrura, obreruekin eta gote zan obreruek estatu eskuela. Ha venido una mujer, a esa déjale entrar, esa es Jesús, sí, esa es de casa. Eta asko motibatu gaitxu, berak ez, ilusio asko muten zutzala, eta ikusten jako, bere pasinua dela, eta berabe hori, posik, ugati posik. Posik.
Beren ikaslek izan dagoek alako abentura baten sartzea, beretako izango da, posgarri xa esango sortzuen, edo, Peio? Bai, exagerau. Bera oso posik esatu zut, Osea, kalien ikusten gaitxuen bagaitxien esatu zut. A ver, zemuz den proiektu eta egun baten etorri bidala, eta esatu zau, karo, Jesusi, eta ondion kanturen bat grabauko hor, zurekin. Eta, bai, oso posik. Jesusi gisa esan izan da, nik esan dutzut lehen, adibidez, arrasaten musikaren ibili nintzela, eta hor desapuntaren nintzen, gogo fatio, txartelako guztetan metodologisi eta abar, eta gerora, igual urte berandu dago, apunta nintzen Jesusiaz. Eta bera izan zen, bere metodologisa erakusteko modu izan zen, benetan bultzatu ninuena gero nik ja nire kabuz gehiagik bestera, inkluso beste irakasle batzukin, olatzen egon nintzen, gaztanome batera segon nintzen, baina Jesus izan zen hori, bultzatu ninuena, ez da gitz, benetan gogu piztu zuztena berriro musikakin azteko. Ados, eta horre perratak inako dokumentala aipatu berriegaz, aitortza bat merezi zaberako Jesus Etxebarriak, ez da? Bai, berandu heldu zan hori. Bai, ondo. Baina bizan behar zan, ez da aitortza hori, eta... Bai. Oso ondo, Peio eta Mikel eta Peio, opa dotzuegu, amarratzek ibilbidea hori esan duzu moduan hasi besterik ez da orain ibilbidea, ziur fruitu emankorrak emango dituela, eta bideon, eskerrik asko. Zego.